Herritarrei kulturarekiko harremana errazteko eta irakurzaletasuna bultzatzeko postontzi bat jarri du Gernika Lumoko Udalak liburutegiaren sarreran eta bertan utzi ahal izango dira maileguan utzitako aleak. Aurrerapen hau eguneko 24 orduetan dago erabilgarri eta horri esker edozein unetan mailegatutako liburuak, CD-ak eta DVD-ak itzuli ahal izango dira. Gainera, COVID-19arekin eskutsatzeko beste neurri gehigarri bat dela zehaztu du Jokin Garatea kultura zinegotziak. Postontziak abantaila garrantzitsuak eskaintzen ditu erabiltzaileentzat. Mailegu mailan ilarak saihesten dituelako eta erabiltzeko oso erreza delako. Liburuak bizkarretik sartzea gomendatzen da hondatzea saiesteko. Hobekuntza hau lehendik egindakoei gehitu behar zaie. Berritasunen egunerapena eta horien erakusketa, erabiltzaileek errazago aukeratu ahal izan dezaten titulua, irakurketa pertsonalizatuak gomendatzeko zerbitzua, desiderata zerbitzua eta liburutegien arteko mailegu eguneratua, WhatsAppetik informazioa eskatzeko eta zalantzak berehala argitzeko zerbitzua, liburutegiaren irekierari begira funtsaren berrantolaketa, ingurumenarekin, aniztasunarekin edo komikiarekin lotutako atalak indartuz, besteak beste, eta seinaletika hobetuz.